Arratsaldean banku batean esertzen naiz, etxeko atarian. Baso bat ardo eskuan, denbora nola doan begiratu. Nere pentsamendurekin pasatu zaiteguna, eta ezin naizela kesan. Pentsatzen dut azkenian, orduan ardo pixka bat edaten dut. Halako batean txakurra, belarriak altxatzen ditu, honela adieraziz. Gure laguna heldu dela, ta korrika hara doa bere bila. Lasaitasunak inguratzen hau, eta egunari amaiera ematen hasten da.